Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaur kontan Elizondora hurbildu gara, Jorge Mailin ezagutzera. 23 urteko Elizondar honek lidergo ekintzailea eta berrikuntza ikasi du eta bertan graduatu da unibertsitatean, Mondragonekoan hain zuzen ere. Horrez gain, atzerrian eman ditu bidaian urte eta hilabete batzuk. Eta gaur kontan, Txinara egindako bidaia hitz egingo digu. Hain zuzen ere, Txinan 6 hilabete pasa zituelako. Ea zer kontatzen digun ba. Bueno, Jorge, konta iguzu, nongoa da Jorge Mailin? Ni Jorge Mailin naiz, eta Elizondarra naiz. Eta konta iguzu pixkat, zer ikasi duzu? Nik berez ikasi nuen lidergo ekintzaile eta berrikuntza izeneko gradu bat. Eta, bakit izenak pixketa raro sonatzen duela, baina horri buruz adierazten aldugune da, gradu bat guztiz praktikoa den gradu bat dela. Eta gradu honen hasieran, zuk enpresa bat sortzen duzu, eta horren inguruen, enpresen munduen, internazionalizazioan munduen, berrikuntzan munduen, produktu berrien munduen, proiektua garatzen dituzu. Orduan, izan da karrera bat edo ikasketa mota bat hain zabala munduan zehar, bidaiatura honditzen izin duzu ez dela? Bai, biharko. Eta non egon zara, konta iguzu pixkat? Lehendabiziko urtean, ni eta bertze adiskide batzuekin batera, Finlandiara ginen, eta bertan 2 hilabete pasatu gintuen. Ez dut haunitza ipatu herrialde hortaz, azkenean 2 hilabete ez dut ematen bertako kultura ongi ikasializateko. Bigarren urtean hilabete batez San Franciscora joan nintzen, Ameriketara, bertan munduko enpresa berritzaienak nola lan egiten duten ikasteko. Eta gero 3. urtean India eta Txinara nintzen. Indian 3 hilabete pasatu nituen, berrikuntza mediko batekin harremana dukan proiektua garatzen, ulma enpresakin nahi zuzen. Eta gero 6 hilabete pasatu nituen Txinan, nire kabuz, bertan nire adiskidekin sortu nuen enpresakin, zenbait proiektu garatzen berrikuntzan arloan. Eta nola izan zen esperientzia herrialde hauetan? India nuke erranen haunitz gustatu zitzaitela, batez ere bertako kultura batik, eta bertan ikusten aldiren desberdintasunengatik. Eta Txina gehiago gustatu zitzaiten, bere adierazi barra dut bertan 6 hilabete pasatu nituela, eta bertan bakit 6 hilabete ez dira denbora honiz, baina bertan bizi egiteko aukera eduki nuelako, eta bertako kultura modu sakon batean ikasializateko. Eta San Franciscotaz zer rango zenuke? San Franciscotaz, Amerikarrak direla, eta harritu ninduela nola laguntzen dizuen jendiak. Jendia beti laguntzeko prest dagoen San Franciscoan. Arras eskubala, gainera bertan euskal komunitatea oso handia da, familia daukat horre eta aski gustora honintzen bai. Orduan ez dukizen nuen aukera ere bai, hemendik harata joan diren hoiekin egoteko ez dela? Hoi da, hala da bai. Eta gero lanian hasi zinen ez dela? Lanian, hoi da. Eta konta iguzu pixka, nondik daien zure lana edo nola izan zen pixkat esperientzia? Bai, unibertsitateak itu nuenean, berez lehen adirzu duten moduen enpresa bat sortu ginen, unibertsitatean barnean, eta bertze adiskide batekin, enpresa horrekin jarruten jarraitu nuen, eta berez hori enpresa horrekin kudatzen dugu Kutxako eguneko aurparkea. Eta gero bertzalde, enpresa berri bat sortu nuen, Virtualia World izenekoa, eta enpresa honekin lan egiten dugu realitate virtualan arloan. Nahi zuzen, aplikatzen dugu bai 3. adineko pertsonekin, bai bidaien salmenta, nolabait ere sustatzeko. Eta salto handi izan da zuretako ikasketa puntutik edo pasatzea berriz ere lan mundura, ez? Zuzenean inongo apoioi gabe edo? Egia erran ez, berez ikasketa raro unten,
lehendabiziko egunetik lan mundura ateratzen zara, bilerak edukitzen dituzu, produktua sortzen dituzu, orduan aldaketa ez da hain handi edo, bederen nik enuen horrelako aldaketa handirik sumatu. Orduan segurtasun emate izute hasieratik eta idatzute erakusten azkenean bukaerako helburu hortara iristen ez dela? Hoi da, bai, eta gainera zuk zerbait gaizki egiten nahi bazaren, zuri unibertsitatetik ez datzute ia errenen. Zu zure kontuz inen duzu, kagatuko izu, hosti hartuko duzu, hola erten alba dugun, Bai. eta horren arabera ikesiz ganentzara. Bai, eta azkenean lortzen duzun helburu edo ekintza bukaerako horietan kusko duzu egiten lana ongi nazagon edo ez zagon, ez Hoi da, hala da, bai. Bidaia ahonditz egin dituzu urte hauetan zehar, baina konta diguzu pixka nola sortu zen Txinara joateko ideia? Bale, lehenik eta behin ikasketa planan barrian zagolako, nik enuen jauz ere errateko, baina bai, bigarren aldiz, bertara gatia erabaki ginuela, negozioiteko aukerak ikusi gintuelako, eta bertan kontaktuak egin genituelako. Orduan erran daiteke Txinara 2 aldiz joan zarela ez dela? Hoi da, bai. Eta lehenengo trajektoria motza izan zen edo zein izan zen motzena edo luzena, konta iguzu? Lehendabizikoa, 2 aldietan 3 hilabetez ganintzen, lehendabizikoa arras azkar pastu zitzaiten, ongi pasatu eren azken ere da leku berri bet, orden zu gauze, egunero gauz berrik ikesten duzu, egunero gauz berri ikusten duzu, zezakit horrek egiten datzu, nolait ere denbora aiz azkarragoa pasatzea. Gauzeko ongi atera zitzaizkigun, eta bertara bigarren aldiz gati erabaki genuen. Eta zenbat denbora joan zinen, barkatu, lehenengoan? Lehenengoan 3 hilabete, hoi da. Eta bigarrena? Eta bigarrenan bertze 3 hilabete. Bigarrenan, pixket mantsoago pasatu zitzaigunaz, negozio aldetatik eta errendezakego gauzek eitzirela hain ongi gan, horren, nik uste hori dela eta mantsoago pasatu izan zela. Orduan, azkenean inoiz ez da jakiten ez, mundu hontan zerek funtzionatuko duen, zerek ez, eta nola joango den pixket bidaia, hoi ez? Hoi da, baina garrantzitsuen azkenean saiatzea, ez? Eta lehenagotik bazenun gogua ezagutzeko Txina edo joateko Txinara? Inoiz ez. Ez, Inoiz ez du gogorik izan Txina bisitatzeko. Orduan izan zen zuretako ezagit, ez gogo kontra, baina pixka gogoz kontrako bidai bat gero bihurtu zena plazerra, ez dela? Erran dezakegu ala izan zela, bai. Herrialde ezberdinetatik, hainbertze datu jasotzen ditugu, ez, mundu globalizatu hontan, eta Txinatik ere bai, imaginatze dut pila bat irudi izango zenituela lehenagotik, espero bezalakoa da Txina edo konta iguzu pixkat? Topikoi buruz solastu duzu? Bai. Bale. Egi erran, nik ez nituen topiko gehiagi ezagutzen, Txinara gana itzinetik, eta espektatibari gabe ganintzen. Eta, bertan aurkitetoka harritu ninduen, bai kultura aldetik, arras kultura aberatsa eta zaharra dute, eta beraiek horri buruz kontziente dira, eta harro daude hortaz, eta zait hori gustatu zitzaidan. Topikoa betetzen dire, batzuk betetzen dire, bertze batzuk ez. Adibidez, txinatarrak oso langileak direla, ez dakit zein punturaino egia den, ez? Ordu, haunitz sartzeituzte bai, baina zein punturaino produktikoa diren bertze afera bada. Orduan, erran dezakegu azkenean lanean ordu asko pasatzen dituztela, baina lan egiten agian ez, ez? Erran dezakegu. Eta faltan bota zenun familia, lagunak, nola izan zen hori, urruntze hori edo? Egi erran, ez nun familia eta familia ez lagunik ez herri denuen sobera faltan bota. Zena, momentu batzutan, asteburua heldu denian eta lanik ez duzuleik, orden bai oroitzen zara familiaz eta lagunetaz eta bar, baina orokorrean artez eta azkenean zure egunerokoan sartuta zaude eta ez zara gozoietaz oroitzen. Nire kasuan bederen. Azkenean gainera hau ikasten duzuna apustu bat egiten duzu ez, eta apustu hori azkenean bai da munduan bidaiatuko duzula edo nahi hori betetzeko ideia duzu, baina ere bai zure familia igual ez duzula hurbil edukiko. Bai. Eta apustu horren kontziente izan zinen hasieratik? Bai, kontziente izan nintzen hasieratik. Azkenean zu zerbait lortu nahi baduzu, kontziente izan bazara, bertze gauz haunitz gibelian utzi beharko duzule. Merezi du pena oraingo zederen. Niretako bai. Leku konkretu batean bizi izango zinela, ez dela? Non bizi zinen? Hala da, ni denbora gehiena Xangaien pasatu nuen. Bai. Eta gero 3 astez, Txontxin izeneko hiri batera joan nintzen. Inorek ez du ezagutzen Txontxin, baina bakarrik jakin dezazue, 36 milioi pertsona bizi direla. Ostras, ez da txiki. Ez da batre txiki ez. Eta Txinara iritsi eta nola ikusi zenun hiri handi hori? Egi erran jende haunitz ikusi nuen. Txinatara honitz, behar den moduen,
Baino, etzen olako txokadentea izan ere, ze San Franciscon egon eta gero, hiri handi bat nolakoa den, azkenean ohitu egiten zara, ez dakit nola espliketo. Orduan, ez da inezberdina adibidez Shanghai edo Txantxin erran duzu, ez dela? Txantxin eta San Franciscon arteko ezberdintasuna? Shanghai eta San Franciscon arteko ezberdintasuna ez zain nahi handi izenen. Azkenean, bakizu Txinan zaudela, baina mendebaldeko jenda honitz ikusten duzu, mendebaldeko enpresa honitz ikusten dituzu, eta bar. Aldiz, Txontxinera joaten bazaren, Txinako, ez dakit, pixkat barnela delera sarte dagoela, hor bai desberdintasunak ikusten duzu. Adibidez, hasteko karteletan. Ez duzu, ingelesez ez duzu kartelik ikusten. Ez? Kartel guztiek txinatarra ez idatzita. Eta Shanghaien bai? Shanghaien bai. Gero, ez duzu mendebaleko pertsonik ikusten, edo arrasgut ikusten duzu. Zu nobedade bat zara, orduan denak zuri begira gelditzen dire, eta batzuk ere erran behar dugu hurbiltzen direla foto ateratzera. Bai, orduan zara modako zerbait, ez dela? Modako zerbait, hoi da. Eta ez ezberdintasun gehiago errango zenuke badaudela? Kulturaldetik, Txontxin bezalako hirietan, erten aldugu tradizio askoz gehiago mantendu izan dela. Arkitektura tradizionala nolakoa den ikusteko aukera daukazula. Eta erlijiosoak dire bertan? Bire, religioen afera ez da arras nabaria Txinan. Eta nik ez dut pertsona erlijiosoekin hitz egiteko aukerik izan bertan, baina pentsatzen dut, eta aipatu egin didate, bertan geldatuko iraultza ondoren, mahon iraultza gertatu ondoren, nolabait ere erlijioen kontra gantzela, eta jendea erlijioa alde batera utzi izan zuela. Aipatu beharra da, nahiz eta oso erlijiosoak ez izan, bederen nik ezagututuzten txinatarrak, filosofian, yin eta yang, orekan zentratutako, ez dakit, kontzeptu horietan bai sinesten dutela. Energian, ez dela? Azkenean badute igual bertze filosofia mota bat, ez dela? Hoi da, bai. Eta jainko bat beharrean edukiko zuten agian bertze energia eta... Orekan sinesten dute, bertze, ez dakit, erlijioa bizitzeko bertze modu bet. Hoi da nik... Espiritualoagoa igual, ez? Hoi da, bai. Eta ze irikin geldituko zinen, Shanghaiekin, Txantxinekin? Ez dakit zerran, ze azkenean Txontxinen 3 aste pastu nituen, eta 3 aste pasatute ezin datzut erran ja hiri hori nahiago duten, edo ez. Printzipioz, baiet, zerranen atzon, baina ez dakit ze objektibotasun mailakin. Eta geografikoki nola errango zenuke dela Txina? Haundie zabala, anitza, iparraldetik hegoaldera kriston desberdintasuna daude, eta ekialdetik mendebaldera. Ere bai. Eta ze ezberdintasun nola azpimarratuko zenituzke? Geografiari dagokionez, berez klima haunitz aldatzen da, egoeratik iparraldera, leku guztietan bezala iparraldia hotzagoa da. Zer gehiago? Hegoaldea berdeagoa da, gero iparraldia ez dakit, nolaiteko desiertoak edo... Ez desiertoak, baina ikusten duzu nolaitere geografia aldatu egiten dela. Eta Txinan haunditzetan, oiaz, lotzen dugu Txina hiri haundiekin, jende haunditzekin, globalizazioakin, baina herri txikiek ere egonen dire ez dela? Edo ez? Bai, beraientzat herri txikiek direna, guretzat hiri haundiek dire. Bale. Adibidez, beraientzat Iruñe bat herri txiki bada. Aha. Eta 50 biztanleko herririk orduan ez du zarpatuko bertan. Nik ez dut ikusi ahal izan. Orduan alde hortatik badute bertze kontzeptu bat, ez? Demografian abederen. Bai, hala da, bai. Eta bertako etxeetan nola antolatzen dire komunitateak edo hango gizartea? Ez dut, justo gizarte motoi ezagutzeko aukera handirik ez dut eduki. Bai erten aldatzut, pertsona unitz bizi direla arrasaitxe txikietan. Orduan, espazioa oso murriztua dute, ez da? Espazioa murriztua dago, bai. Eta badakite ere, bai, antolatzen barruan, ez? Aberatsak kendute, aberatsak kristonetxak dituzte. Bai, nabari da eskala hori. Bai. Berez, herrialde sozialista bat dela saltzen omen da, baina hoi ez da, bertan kapitalismoa hemen baino nabariagoa da, desberdintasun sozialak hemen baino askoz nabariagoa dire. Agian egarri hori dute, ez? Kapitalismoarena munduarekiko baduten ikuspuntuakin eta dagon ritmoakin igual nahi izan dute azkeneko urtetan hori berreskuratu, ez dela? Bai, berreskuratu eta lidergo hartu. Azkenean gaur egun Txina munduko potentzia ekonomikoa da. Eta hango jendeak pertsonalki ezagutzeko aukera imaginatzen dut eduki duzula eta orokortzea ez da inoiz egokiena, baina ze orokortuko zenuke haien izaeraz? Bale. Arras tradizionalak dire.
familiaren ohoreari kriston garrantzia ematen diote. Lehen aipatu bezala filosofiare garrantzia handia ematen diote, orekan kontzeptuari. Persona eskuzabalak dira, hasieran oso itxiak dire. Zuk behin, beraiekin tratua egiten duzula, beraiekin noraiteko adiskitasuna sortzen duzule, orden bai ikusten duzu egiten nolakoa diren eta arras eskuzabalak dire, dena emateko preste egoten dire, horrek harritu ninduen egierran. Deskonfiatuak ere badire? Bai, hasieran arras deskonfiatu dire. Bai. Eta baute, Europako, atzera egiten dira Europar bat ikusita edo hurbildu egiten dire honen aurrean? Hurbildu egiten dire. Duen erakargarria da, ez? Erakargarria da. Bai lan aldetik, azkenean beraientzat Europarrek gauzek hobe egiten dugu. Eta arlo sozialean ere, azkenean kanpoko pertsona bat zara eta ez dakit kuriosoak dire, ez? Horren, konpleju pixket badute, zure ustez? Badute konpleju pixket. Eta konpleju hori zer da, barrutik edo fisikoki ere bai haunditzetan komentatu izan da, ez? Bautela begiak haunditzeko joera edo nahi hori edo dena egia da. Bai, egia da gauzeiek. Dena egia da. Orduan, zuk ze ikusi dituzu, konta iguzu pixkat esperientzia ezberdin batzuk? Bai, hori argi ikusten da, eta adibide argi bet, horrena diskoteka dira. Orduan, hori esplikatuko izu zeba. Bota. Txuriak izateagatik, diskoteketan doan sartzen gara. Aioa. Eta gainera doan edaten dugu. Edatzen duzu ere bai doain? Bai, dena doain. Hoi bai, zu feriako animali gisa sentitzen zara, zu diskotekan erdian zaude, eta inguruan txinatarra beratxa daude, beraien maietan jarrita, beraien neskekin. Horren pixkat espektakulo bihurtzen zara. Bai, espektakulo bihurtzen zara, bai. Zuk ongi pasatzen duzu, baina bueno. Pixkat zirkorren parte, eh? Bai, zirkorren parte. Eta hori ere beren kulturan barrenian dago edo? Ez, nik uste hori afera berri dela, ez? Azkenean erakartzen du pertsona europarrak, amerikarrak diskoteka batien edukitzea. Eta kulturalari lotuz berriz ere, azkenean bai erranduzu pertsona oso kulturalak direla eta batuztela pila bat ohitura, ez? Erreiz konpartitzen dituzte kanpotarrekin bere ohitura horiek? Behin adiskiten egiten zarela, bai. Eta haratago ganez, haunitz gustatzen zaie, beraien kultura eta beraien tradizio elkarbanatzea atzerritarrekin. Eta zuk adibidez baten bat konpartitu duzu haiekin? Haien kulturako tradizioaren bat edo egin duzu? Bai, beire, guk lagun bet egin ginuen, eta gizon honek, hain zuzen, sortu zuen eskola bat, Taihu izenekoa, eta berez da eskola bat Txinako edukazio tradizionala berreskuratzeko, ez? Ez dituzte guk ezagutzen ditugun klaseak ematen, baizik eta adibidez baukate klasea dela mendiregatia eta belar medizinalak aurkitzea, meditazio klasea dituzte, baituzte arte martzialetako klaseak, eta guk bertan 3 egun pasatzeko aukera eduki ginuen, ez? Eta probatzeko bertako esperientzia. Eta probatzeko aurroiek bizitzen duten, ez dakit, heziketa mota berexi hori. Eta gustatu zitzaizun edo nola izan zen zure? Egierran bai, zuk esan duzu aurrek disfrutatu egitutela. Arras disiplinatuak dire. Hemen baino gehiago. Hemen baino askoz gehiago. Edukazio militarra dela badirudi. Baina horre garatzen dituzte, hemen gaurre garatzen dituzten bertze aptitude batzuk, ez? Meditazioarena adibidez, filosofia txiki-txikitatik ikasten dute, eta bar. Eta zuk zenun aukera haiekin filosofeatzeko pixkat edo... Ez sobera, ez pensa sobera edukin nuen. Gainera ni ez naiz arras persona filosofiko edo gauzei sobera buelta ematen diona. Topikoak baditugu guk haietaz, lehen erran bezala, haiek badituzte gutaz? Bai, topiko honitz badituzte gutaz. Eta zeintzu dira horietako batzuk? Bueno, bat adibidez, arrasiletsua garela, denak haundia garela, denak bizarra daukagula, zer gehiago, ez dakit zein gehiago izan. Alferra garelaren topiko badago? Ez da topiko bat, baina harritu egin ziren, gu nola lan egiten dugun ikusi zutelaik. Orduen, positiboki harritu zirela erreinoen, bai. Eta zu, ikusita zure altura eta bizarra, zu izango ziren topikoetan topikoena, ez dela? Bai, basa jaun bat, kasi. Txinan, egon eta gero, txinoa ikasi alduzu, Jorge? Pixket.
Eta gainera erran beharra dut ez dela hain hizkuntza zaila. Ez? Erden dute 7 urte edo 10 behar direla idazten ikasteko, nola da Bueno. zu hizkuntzetan ez zara oso txarra entzun dudanez, baina nola izan zen esperientzia edo prozesua? Bale, guk berez txinetarra ikasteko 8 belt izeneko programa bat erabili ginuen. Aha, hori interneteko programa da. Internetetik ikasten da, Skypeak egiten duzu bertako jendiakin. Ahí ba. Eta ez dakit, horri esker, ez datzut errain txinatarra ongi solasteutenik, baizik eta arras maila basikoan solastutela, baina konbertsazio simpleak, elkarrizketa simpleak mantentzeko gai izan nintzen bertan. Eta gutxi gora bera, zenba denbora pasatzen un txinera ikasten? Bale, 6 hilabete, molako zerbait. Orduan, denboratxo bat pasatzen un, ez dela? Denboratxo bat pastu nuen. Baina, Orde pastu nituen, bai. Arras, eta zer da gehien harritu zatzuna hizkuntza hortaz edo ikasteko orduen edo praktikatzeko orduen? Hitz bakar batek, entonazio desberdinekin, idukitzen altuen erranai pile horiek. Adibidez, batuko dakuzu adibide bat orain hemen gaudela? Pues orai ez zait buru etortzen. Baina hitzen bat txino zerteko kapaz izanen zara, ez? Errango duzu placer hori, ez dela? Bai, ni jao, gotxeago Jorge. Hori da, ni Jorge naiz, ez dela, imaginatzen. Hori da, basikoena, Nivel basikoa erakutsi barra, ez? hori da. Maila basikoa. Txinan egon zinenean, herrialde ezberdinetako jendeak ere harpatuko zenituztenan, imaginatzen dut. Harremanek egin zenun norbaitekin ez zena txinako baino txinan topatu zenuna? Egia erran ez, ez ginen harreman handik egin. Bueno, hori inpesatzutela harreman egin ginuen, bertan restaurante bat ereki zuen euskaldun batekin, baina berataz aparte ez ginen inor gehiago zautu. Eta berak bizitzan egiten zuen? Bai, hala da, bai. Eta ze kontatu zitzuen bere esperientzian inguruan? Zergatik Txinan egin zuen, ireki zuen restaurante bat edo jardetxe bat? Berai aukera eman zioten, berez hemen berak bertze restaurante bat zeukan hemen, eta txinetar batek aukera eman zion bertan bertze berri bet erekitzeko, eta horri ekin zion. Eta egunerokotasunei buruz, ez zakun sobera gauzerran, nik uste denbora gehiena lanean pasatzen zuela berak. Baina egunerokotasunan ezberdintasuna handiz dago Txinan eta hemen? Enuke erranen, ez gure egunerokotasunean. Bereien egunerokotasunean ziurrenik bai. Azkenean beraiek kaleko txinatarrek ez dituzte guk baitugun opor horiek, ez dituzte asteburu libre horiek. Beraiek 7 egunetatik 7 lan ite dituzte. Bai, ez dute egun bat ere libre? Ez. Ostras, orduan, haiendako ere, ohituta egonen dire, baina gogorra, Gogorra izan beharko da, bai. Eta zein da haien rutina gutxi gora bera egunean zehar? Orokorrean, imaginatzen bakoitzana aldatuko dela, baina pixkat orokorrean. Ernatu iten dire, gozaldo iteute, eta lanera gaten dire, goiz bazkaltzen dute. Behin bazkalutela lanian jarraitzen dute, orokorrean txaldeko 7, 8 arte. Zenbat ordu gutxi gora bera egunean? Ez dakit, 8, 9, 10 ordu nik ezagutu nituen txinatarrak. Imaginatzen dut konstrukzioan edo ez dakit, ofizinatik kanpo lan egiten dutenak asko zordu gehiago sartuko tuztela. Orduan erran daiteke, lehen aipatu dugu, igual bi klase bezala badaudela edo aberatsak eta pobreak errango genuke, bai? Bai, hala da, bai. Eta zuk ezagutu zenituen pixketa aberatzen aldetik zabilenak, zaiestenak, ez? Eta imaginatzen dut bertzek edukiko dutela ordutegi txarragokoak eta gogorragokoak, ez? Bai, hala da, bai. Eta lanetik ateratzean egiten dute txinako aberatsek edo? Bueno, gimnasiora joaten dire, kirola egiten dute, yoga, tai chi horrako aktibitatea betetzen dituzte, ostatutara joaten dira, likor onak edatera, ardoa gustatzen zaie, eta Europarrek anitzetan usten dugu beraiek ardoetaz ez dutela deus jakinen, eta bai, gezurre da, artazku baino aizki gehiago bakite. Ez dakit, holako gauza egiten dituzte. Eta zinera joateko ohitura badute, edo nola, ze aukera gehiago daude tabernetaz edo kirolaz aparte? Azkenean hemen dauzkazun igualak. Eta nik ikusi izan nuenan arabera, hiri handi betian edo metropoli batian dauzkazun aukera iguala. Kriston parke baituzte, museo baituzte, museoak kristoina baituzte. Azkenean pentsazazu Txinak milaka urte dituen zibilizazioa dela. Eta errango zenuke, pixkat, haiek ere bai daudela globalizazio honetan konsumoarekin erabat lotuta? Bai, arras pertsona konsumista dire. Naiz eta pobreak izan, zuk azken generazioko mugikor batekin kuskotuzu.
Orduan gustatzen zaie teknologia aldetik beti azkeneko puntan dagoen gure eramatia, ez? Arras teknologoa dira. Bai. Eta kompetitiboa dira haien artean hori du mobilo berena edo zeinek? Arras kompetitiboa dire haien artean. Arras garrantzitsua da, lehendabiziko izatea, gauz guztietan. Adibidez, insultuik txarrena, txinatar batentzako, Bai? 2 bat zara. Bai, Bai. Orduan badute lehia konstante hori. Hoi da, lehendabizikoak izan behar dire. Horren badute oreka bat alde batetik, baina bertzaldetik ere bai desoreka bat, ez? Pixka bi gin eta jan izango zirenak, ez? Hoi da, bai, ala da. Aplikatua goitik behiti gainera. Bai, ala da, bai. Eta zuk zautu zenuen lagun hortan, erabat ikusi zenuen islatuta hori edo? Bai, erabat. Berak ere betetzen zituen errandako pausu guzti horiek? Erabat, bai. Eta pixka zenbat urte zituen edo nola funtzionatzen zen berak? Bale, ni zenbait lagun nituen bertan, gehienak 30 urte inguru zituzten, beraien enpresen jabeak ziren, hortaz ezagutu ginen azkenian, eta zintzen galdera. Pixkat, bertako lagunak nolakoak ziren eta nola ezagutu zenituen? Bale, bertako lagunak ezagutu nituen bialdetaik, alde batetik, Mondragon unibertsitateak bertan kontaktuak egin zituen, eta horri esker, ez dakit tratua egin ginuen, solasten hasi ginen, lanian elkarrekin hasi ginen, eta azkenean lagunak egin ginen. Eta bertze batzuk tabernetan ere ezagutu zenituen eta harremana finkatu edo hainbertzerako ezagun eman? Ez, tabernan ibiltzeko denbora unitzen honi duki ez. Horren lan talan egon zinen, ez dala? Bai, erran beharko, bai. Lana hitz egin dugu, komentatu diguzu, astean 7 egun lan egiten dutela 7 egun izanik asteak, orduan gogorra. Eta enpresak nola funtzionatzen dute? Aldaketarik badago antolakuntzari dago kionez adibidez? Bale, hemen enpresak berez, enpresak gehienak, bederen, piramidalak balin badire, bertan, are piramidalagoak dire. Hau da, jabean ondagon, eta langilean ondagon, arras argi ikusten da bertan. Eta bertan badago sindikaturik edo langilek badute olako laguntzarik errango genuke? Ez da sindikaturik. Debekatuta daude sindikatuak. Debekatuta daude? Enago ziur, baina egonez gero, sindikatu hori estatala izango zen. Orduan haiek ezin dute haien artean ez dago bileraik langileen artean, haien kondizioak negoziatzeko ez? Ez. Orduan erabateko diktadura puntu bat baduela erran dezakegu horko lan egiteko moduak edo? Bai, Txina diktadura bat da eta hori gizarteko arlo guztietan isladatzen da. Eta enpresetan nola banatzen dire langileak? Egoten dire denak masifikatuak, egoten dire bakoitza bere ofizinetan, nola funtzionatzen du alde hortatik? Bale, enpresa industrialak ezagutzeko aukera handirik enuen iduki. Bederen Mondragon taldeak, bertan dituen enpresetan bederen, ez daude arras aglomeratuta, lan kondizio ona dituzte, bertzekin alderatuz. Eta ofizinetan, hemen bezala ikusten altuzu. Ez nuen aldaketa hondirik sumatu. Eta teknologia berriak ageri dira enpresetan, ze leku okupatzen dute edo betetzen dute bertan? Leku guztietan. Adibidez, dakit, lehen aipatu moduen enpresa guztiko enpleatuek azken generazioko mobila dauzkate, mobil aplikazioak bai aisialdirako, bai lan arlorako kriston pila erabili egiten dire. Zer gehiago. Nahiko izan zela nabariena. Bai, azkenean teknologia punta-puntako ibiltzen dutela, bai etxean, bai kanpoan, bai lanean. Bai, produkziorako erramiarko ginen maila industrialan ez dutela guk hemen daukagun teknologia berdina, baina hurbiltzen den badukatela, ziur. Eta ordainsariak nola dire? Bueno, ordainsaria bertakoak, ez dakit, pertson bakoitzak lan iten duen arabera. Gurea, guk lan iten ginen arabera zen, guk saltzen ginen arabera, orden, bai, bertan bizitzeko gai ginen. Orduan, irabazitakoakin bizitzen alda ongi komilen artean bederen? Gure kasuan bai. Baina zenan gu gure proiektua saltzen genituen, bertako bezerekin, eta gero kaleko txinatarrandako jaztakit. Eta baten batek, zure lagun horietako batek, denak ziren pixkat estatus handiko lagunak, orduan igual etzen ezagutu inbertze egunerokoan, maila baxuagoan bizi diren horien errealitatea. Bueno, bat, ezagutzeko aukera eduki ginuen, kontratatu egin genuen 3 hilabeterako, eta bera guztiz argia zen gauzoiekin, eta berak adierazten zigun, guk aberatxoiekin ezagutu genuen Txina, etzela txinatar gehienek bizi duten Txina, bera. Eta kontatu zizuen pixkat nola zen bere Txina? Bai, bere Txina bera gainera barnealdeko
herri txiki batekoa zen, milioi bat pertsona bizi zen herri txiki batekoa behintzat. Bai, eta realitatea guztiz diferentea zela, airizizakun. Bai arkitektura arlotik, bai gizarte arlotik, askoz tradizionaleagoak ziren, barnealdean, eta bar. Orduan, erran daiteke denboran atzera inbarko genula pixkat ulertzeko nola funtzionatzen duten bertako beko mailakoek edo. Bai, erran dezakegu bai. Eta kexu zen lanaz zuekin edo aurreko lanetaz ezagian zuekin niten zuenaz edo badute kexatzeko joera hoi? Ez dute kexatzeko joera handie, baina badute lanez aldatzeko joera handie. Hau da, kondizio hobeak edo eta dirusari pixkat altoago bat eskaintzen badiete, orokorrean berdin zaie lana zaldatzea, ez? Eta ikasketen aldetik badute ikasketa onak, nola funtzionatzen dute? Ikasketa onak dituzte, bai, eta aipatu beharra da ere, txinatar universitarioa honitz Europara etortzen direla ikastera, Ameriketara ateratzen direla ikastera, orduan azkenan jende prestatua da, globalizatuta dagoen mundu batean lan egiteko arrez prestatu dagoen jendea ere. Eta ezberdintasuna badago emakume eta gizonen artean? Bai, genero desberdintasunak arras nabaria dire Txinan. Zertan nabaritu duzu? Bale, arras kultura patriarkala da, eta adibidez bakarrik gizona izateak, nire kasuan, negozioak egiteko, kriston errestasunak baten dazkizu, emakumea baldin bazara, ez dizute hain serio hartzen. Orduan, enpresari gehienak gizonezkoak izango dire? Enpresari gehienak gizonezkoak dire, baina badire ere emakumeak diren enpresaria. Baina lan gehiago egin behar dute horra eta iristeko ez hala da, bai, hala da. Eta lantokietan bazuten preferentzia gizonekiko emakumekoen aurrean edo nola zen? Lantokitan ez dakit, realitatea hainbertze zautzeko gai izan ez nintzelako, baina ofizinan mundua deneta ikusten zen. Ikusten ziren emakumeak, ikusten ziren gizonak, behar badak gizon gehiago ziren, baina bai, emakumeak lan munduan nik uste sartzen hasita zirela. Orduan, erran daiteke oinik ez daudela erabat sartua, baina daudela prozesu hortan, ez? Bai, erranen nuke. Bederen ni bizi izan duten realitate hortan. Eta matxismoa ikusgarria zen? Bai. Eta non ikusten zenun matxismo hori? Bale, matxismo ikusten ginuen bileretan. Nire adiskide batekin, joaten nintzen, bera emakume zen, gizona, bilera bat eukitzen ginuen. Hoi Mondragoietik barkatu. Bai, sortu ginuen enpresakin. Bilera bat eukitzen ginuen, imaginatu bertako enpresa txinatar batekin, eta txinatarrek bakarrik neri begiratu egiten ziaten. Eta nik erten nuena egiten zuten kaso, berak erten zuen nahi, zuten kaso butik egiten. Orden igual zitzaien, ez? Bai, genero desberdintasunak arras nabaria dire eta arras kultura patriarkala da azkenean. Eta emakumeek ere bazuten barneratua edo ikusten zenun borrokatzeko gogoiekin edo? Nik ikusi ahal izan nuen arabera, ez zuten borrokatzeko gogorik. Arras barneratuta zeukaten hori. Adibidez, adibide bat emateagatik, gurekin lan egin zuen txinatara horrek, egun dute aipatu zen. Bai, normal, ez dakit, bertze tipo honek ez ustea bere emakumeari bertze emakume horrekin koetxean joatea, eta nik zeba, emakumeak aiz emakurrago gidatzen dutelako. Horrelakoa gauzetan nabaria da. Orduan, eta bikotea harremanak sortzeko orduen ikusi duzunez edo, badute gizonek lehengo garaietan bezala haiek hartzen dute papera, haiek eman behar dute pausua, edo neskak hurbiltzen diren nola funtzionatzen duen pixket horrek? Bale, nik erranen nuke ez bada ez bertzia. Zeba, gaur egun, 21. mendean, oraindik bertan ezkontza honitz konbenientziako ezkontzak dira. Bai, aberatzen artean, bai, pobreagoen jendearen artean. Orduan, maitasunak berdin du. Maitasunak berdin du, eta aipatzekoa da, badela Xangaien parke bat, eta parke hortara amatxi eta aitetxe gaten dire, beraien hiluen foto batekin. Bai. Bertze amatxi eta aitetxi batzuekin solasteko, eta beraien artean gero ezkontza bat eukitzeko familian. Horrela, zure guraso egiten, aitetxi eta amatxi egiten dute, hori ikusi ahal izen nuen. Gero pensatzen ere, beraien kabuz gauzak egiten dituztela, baina... Eta zuk ikustu haien arteko harremanak baten bat sanua dela edo politia dela edo dena, osea, maitasuna, ze azkenean munduko globalizazio hortan ere sinetxiko dute maitasune romantiko hortan, ez? Bai, sinesten dute, eta ikusi ahal izan dut. Orduan badaude bi aukera horiek, osea, badago jendia atratzen dela estepzio hortatik eta harremanak bat izuzenak maitasunakin erran daiteke. Batez ere aberatzen artean.
Bale, hor errespetatzen da gehiago bakotxan sentimentuak. Bai, nik usalitzen dutena berriz ere hartzen. Bai, noski, azkenean ez duzu dena Hoi da. jasoko, baina zuk ikusi duzunan arabera bai. Hala da, bai. Erran diguzu familia etzenula orako pila falta botatzen, bueno, botatzen zenula, baina onartuago zenula, ez? Ze botatzen zenun faltan? Badago zeroi bereziki janarin bat, lekun bat, Bai, faltan botatzen zenuna? nera matxik prestatzen duen bazkariak. Oie botatzen zenituen Hombre, faltan. bai. Eta zez berdintazagun dago janarian aldetik, ze horrere izanen da Vale, ikaragarri, ez? Bertako janarie goxua da. Aha. Niri bederen haunitz gustatu zitzaiten, desberdine da, ere? Hemen bauzkagun materia primak askoz hobia dira. Guk aragie espezie gabe. Jaten dugu ze, aragie hona duguleko, bereik aragi txarra dute, orten zaitute, kriston espezie pile bota, eta hola disimulatu ditute, berez aragi txar horre baukan zaporia, ez? Eta berdurak eta jaten duzte, Deneti jate dute. bai, Bai, Aniztasuna baraz dago. bai. Barazkietatik hasita, intsektuetara ganez, animalitara ganez, zakurrek ere jate dituzte. bai, eta zuk probatu alduzu Ez du probatu zakurrik, ez, zakurre. Igual bai, baina ez zenekien. Hoi marra gorri bezen. Xakurrik etzinuela jango. Xakurrik enuen jan, ez. Eta hemengo txinatar batera janez gero hurbilduko ginatekeango janarira. Ez, azkenian hemengo janaria, edo hemengo txinatarrek eskaintzen datzuten janarie arras adaptute dago hemengo zaporetara, ez. Horren zaporiak dire arras diferenteak. Arras diferentia dire, bai. Eta ze jakikin geldituko zinen bertakoa. Bale, wonton izeneko gauzuet. Aha, Eta imagina, da pasta bezalako bola bat, barnean aragie duena, eta gero zopa baten barnean sartiten dena. Eta goxua zagon hori. Arras goxu ezagon, bai. Fuertia zen, baina arras goxu ezagon. Eta zerrango zeneko, pikantia zela, gozua zela, nola... Pikantia zen. Pikantia eta gozon arteko nasketa bat. Nasketa bat. Eta handik zer da gehien botatzen duzuna faltan? Horrei solastu Jaki hori. janari jaki hoi, eta gero ere bertan indako lagunek. Batzuten botatzen faltan edo... Orduan harreman estuen zinuen. Bai, harremanen estuek ingin dituen, bai. Eta lekuren bat, maite minduzatzen horko lekuren batek, Bai, Txontxin lehen aipatutako hiri horren alde zaharrak. hori polita zen. Arraspoite izan zen, arkitektura tradizionala ezagutzeko aukera zinuen, eta ezagik, niri, historia honitz gustatzen zait, bakizunez, Bai. eta ezagik, berez alderi horrek honitz gustatzen zaiten. Eta naturan Alderdi egon hori. zinen, mendin batian, lakun batian, Ez, enuen aukerik izan natura ikusalizateko. baina errandatzuten ez polita da ikusteko edo nolakoa da? Nola bidaltzen dituzte Vale. Txinara joaten diren turistak edo... Turista gehienak Pekinera egaten dire, eta gero bada ere Txinako hegoaldian bada leku eta arras turistikoa dena, eta ez dakit, arras berdia da, mendik ere ez dakit nolako baiteko forma berexi dute, errekak menditartetik basten dire, eta ez dakit, hortaz solastu egin naute baino. Ez du, zoritxarrez, ez dut hori bisitatzeko aukera eduki. Baina edukiko duzu ez dala? Espero, etorkizunean. Eta zu konbidatuko zen ikuzke Nafarroako gazte, heldu naiz aurrei, arata joatia? Bai, gomendatuko nuke, bai. Txinara gomendatuko nuke. joatia? Bai turista gisa, bai lan esperientzia lortu ahal izateko. Eta ze lan esperientzia motatara hurbildu ahalko zen jendia Txinan? Bale, azteko mundu globalizatu eta internazional batean lan egin nahi baizu, bertan behar duzun esperientziai lortuko duzu, eta bertzalde, ez dakit, hori aipatuko nuke. Eta nezoi pentsatu duzu Txinara bueltatzea? Momentuz ez. Ez, ja, Momentuz ez. deskanso. Ja, deskanso, aski dut ez. Orain nire gauzekin nago hemen, eta horiek ongi garatu nahi ditut dozin lekutora bidaitu baino lehen. Baduzu etorkizunean ukitu nahiko zenuke bertso munduko lekuren bat edo? Bai, eta honitz erakartzen dute Europa iparraldeko herrialde horiek, bai Norvegia, Danimarka eta bar. Ezagik horiek gustora bisitatuko nituzke lanakin lotuta, batez ere. Orduan, azkenean, bidaiatzeko orduan ere, momentu hauetan enpresari begira bidaiatzeko intentzia izango zinuke, ez? Bai, batez ere gustatzen zaidalako eta divertitu iten naizelako hortan murgildu duz, ez dakit. Ofizio bihurtu duzu orduan. Bai, errantzake baietz, batean, bai. Jo, mila esker, Jorge, Zuei. zure esperientzia kontatzearen, bidaia zoragarri hau kontatzearen,
Eta espero dugu haunditz ikastia, haunditz aurrera egitea zure enpresa txiki haundi hortan. Mil esker. Eta ongi pasau da. Bai, berdin. Ikusiko gara. Ikusko gara, bai. Gero arte. Gero arte, aio. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.